sorpresa handia, gaina, eroan espero hau. Eta gaina, ongaztean gitxia. Ze pentsatzen eban despedida, baina izango litxala gauza hor barruan, bulegoan, da... Sin más, ez, baina oso polita izan da, eta... Naz, sentimentu ataten ez, barrutik ez, oso. Bai, azkeneko 10 urtenen horren naz, pero bueno, nire nara ez da bakarrik, Hemen ez dion bakarrik atezainan, eta atezainak internatzaialik, lezama familia bat da, lezama danagaz batera. Horregatik hori da importante. Bueno, 10 urtin hori lan hainau, eta gero horitzate importanteena Angel da txopo da. Hori espilu hori behatzitzau. Bera hemen neuti, importantea da lehenko taldeko hemen neuti una julen da hiru, baina nitzako importantea bera da. Handiena bera izan da, eta hemen eukitzi aprobetxan idu. Hori, baina sobeto bera zelanik izan da, perfile atletzako porterune gubetik gero argi zein izan da. Bera da. Beran izati, beran egoeri, bera parati, bera sentimiento atletiku, beran nitzako atletxe txopure. Pasako hori beste egun urte, lezama hemen nengo da, atletzea hemen nengo da, Zabamesa nengo da, txopube atletzea nengo da, hori fijo. Zer dan, ondarreko salitri da. Ondartarraga, berezizak, diferentik esaten dira, vosotros estáis lerderas, askotan estáis, los ondarra estáis un poquito locos todos, bien, vale, esaten ni beti esaten baina, ni pentsatu ondarreko salitri dela, ez? Hori eukin bide bizkat, nitan esaten atezain guztia, un poquito de salitre tenemos que tener, eukin bide hori, porque nos hace ser, somos diferentes los porteros atezainak, eta orduan, hori bizkat eukin bide. Nimetzaren torti datorrela ondarruko historia guzti, porque atezainak handiak eta importanteak egon dizer esan. Andaz! Bai, bueno, ez da izango erreza, ez da izango erreza. 55 urte mundu futbolean da egun betetik beste hori izelik ilaga. Osea, pentsatzen dut momentuan onda similako dela, baina gauza bat pentsatik, ez da gauza bat da, haber zepastatzen den beste egunean, ez? Bueno, poliki.